Bai, Arratsaldeon, eta ongi etorri, mutilek, Unai, Jon eta Pablo, ze moduz? Ondo, Arratsaldeon. Musika eta roka, gainera, ezta? Bai, rock and roll. Rockeruek zari, Bai, oso. Unai, hirugarren diskoarekin zatozte, Andoingo Gaztetxeen aurkezpena izan da, gaur kontzertu ikaragarria Bilboko Kafeantzokizen bai, nerabe taldearekin batera izango zarete, taula gainen jartzeko Kafeantzokizen hirugarren plana oso nada, etxien baten plan barik badau, etortzeko Bilbora, plana bikaina da. Zer dakar, hirugarren lanak? Unai? Rock and rolla, dantzatzeko rock and rolla, purdia moitzeko gogua, gu betiak hau kontzertutan saltoka ibiltzeko gogua, musika gustatzen zaigu, eta orduan, azkenengo diskan hori islatu nahi izan dugu. Taldeko abeslaria eta basu jolea zara. Gitarra, Jon, zer dakar, hirugarrenak? Bueno, nik uste freskotasun pixka bat, ez? Aurreko lanetikan pixkat aldaketa dator, ez? Kanta danak pixkat aldatu ditugu, ez? Bai grabatzeko modua eta bai konposatzeko orduan ere. Nik uste Medusa pixkat hildo berdinetik zijoala, eta hemen kanta bakoitzak bere izaera ezberdina daka, ez? Hori galdetu behar dizuet, kantabarak nola aldatu diren soinu hori, oso soinu ona daukan diskoa da, segurazki ekoizlearen figura ere aipatu beharko dugu, azken aldian zatozten talde askok aukeratzen duzuelako zestoan grabatzi zuen disko ez, oso gaitxik izango da, hori galdetuko dizuet. Taldekide barria ez dugu esango, baina aurreko diskuen biran sartuta, eta diskoan Pablo zeu bateria lanetan. Ibilbide laburra daukazulako, baina disko asko. Lau urte, eta nik disko asko da, asko da. Bueno. Eta orain, fitxaje berria zer dino? Ez da inbarriz, baina, bueno. Urte bat, justo ointxe urte bat, bete boltaiakin, eta oso guztua, esan, eta, bizko berrikin, oso guztua, bueno, uste nire aportazioa baita indetela, eta, oso posit. Unai, irudiskotan zelan aldatzen da hildue? Irakurtzen egon gara bai egin duzuen elkarrizketa batzuk eta jendea eta hementxea daukate, kritikak eta gero hartuko dut papela eta esango dizuet gauzak argi-argi, baina esaten da, aldaketa bat nabaritzen dela bai, sortze lan handia iruditzen zaialako urtetik urtera, disko bat kaleratzi bai. Hori eukiko zuie, barruen dako zuie zozer izango da bai, ezta? Beti aia sortzen, ez? Beti gauza berria sortzen, gustatzen zaigu gure bai presio horrekin jokatzia, fetxa bat jarri, grabazio hortako heldu, 10 kantu, 12, beti gustatzen zaigu presio horrekin jokatzia, ze bestela taldeak ez du aurrera egiten, ez? Eta hola egiten deulan, egia esan. Baina diskoak lan handia duka, Jon? Dada, batez bez zeuek egiten mauzue dana, gehiago? Kriston lanak, ez? Azkenean kanta sortzen danetik, kantu hori ere, lokalian iten dugu hiruron artean itzein, da, nik hau aldatuko nuke, nik beste hau jarriko nuke, hau kendu, igual sorteite igual 15 kanta, baina igual ez dite goi sartzen diskoan ere. Eta diskua grabatzea jute zean ere, kriston lana daka estudioan, diskua kaleratzen zunean ere kriston lana da, mateu, rogarrola, venga, jota, listo, baina... Ondo pasatzea. Ondo pasatzea. Ondo pasatzea deula, baina kriston lana daka. Eduki moduen ikusten gabiltze disko bateri, egin behar zaiolako edukia, aztala egin behar zaio, letrak egin behar zaizkio gauz asko dauz honen atzien bebai. Azken urtietan taldeak zeuek ardura hori hartzen duzue, gainera, orokorrien. Lan hori azkenean nik uste inbertzatea gure kasuan adibidez, bakoitzak bere lana hartzeu, ez? Batek hartzeu portaiteko lana edo norbaitei abixetzako lan hori, beste batek musikan edo estudioko abixatzeko, beste batek adibidez merchandising-ekin. Nik uste ona izateala banatzea lana, ze batekin eskeoz, akago. Lanak banatu, lanak egin behar, digitalaz gain eta era digitalien entzutuko aukera dau diskoarekin zatozte bai, eskertzen da, batzuk diskoak maite ditugu, ez da gizan pasatzen da, egonen baten moldatu beharko gara ordenagailura, baina gozada bat disko bat eskuartean eukitxita entzuti, Bai, oin dira aukeu, vinilo atatzen dugu baita, azken dugu izkoa, baina, bueno, bai. Ezagik, gu musika maite dugu, eta, bueno, ezagik, gutxinez, disko fisikoa eukitzea guztet beharrezkoa dela, gaur egun. Naiz eta, bueno, era digitalean bizigean, baina, bueno, bai. Vinilo kaleratzi be oso kula da.
Gaur egun bai. Da boltaia kula bada egin beharko da, horrelako gauzak egin beharko dira. Binilu bateatzea, gaur egun, ez da egin. Eta telasko boltsak esate baterako, eta oso politxe joan ekarri didazun oparitan, bikaina. Unai, diskoan zer dauen, galdetu behar dizuet, 12 kanta, 12 kanta oso ondo dagoelako, disko baterako. 12 kanta, voltajea, indar hori, voltaia, non ditatu horri zena, nik ez dakite ipuin hau, non ditatu horri zena? Aurreko kantu bat atea genuen letra hortaz joan, ez genekin 6 jarri taldia, inbizatzen talde guztiak bezala, ez? Jarriko dugu ez dakize, jarriko dugu ez dakize, eta azkenian izaten da simpliena, gertuen dakasuena, izen hori hartzezu azkenian. Eta gure kasuan alaz izan zen. Apurtxu eta entzuten gauze, azpitik, entzuten alako roka dana. Errespetu guztiarekin nire hau asko gustatzen zaidalako doinu zikin hori, ez dana zikin egarriz dana, baina distortxo hori, rifoiek, gitarra horren presentzia, musika gogorra ez da hain gogorra bez, baina, bueno, ez da lasaia bez. Niri gustatzen zait roka, hau, roka da, Jon? Bai, bueno, roka, egia da, disko hau pixkat rockeru dela, ez? Medusa igual pixkat estonerago edo metaleru zan pixkat. Eta lehenengo diskoa ja zan metal atletikan, ez, jutu zana. Hemen egia zan, estilua mantentzen deu, baina bai da garbiago, soinua garbiago lortu deu, gitarra ezberdina sartu diteu, eta nik uste ezberdintasuna nabarituko dutela. Bai, soinu indartxu horretan, Pablo, Inauz Gaztainaga aipatu behar dugu, bera, Krises taldekue, eta esaten gabiltzena, zema talde etorri zareten, eta doinu eta estilo oso ezberdinetan izar hori egin dio esate baterako, Rural Zombiesen egin du, zuen egin du, ez dako disko bat epez zer ikusi, eta sekulako soinua dute disko guztiek. Ez que Inauz artista da, nik uste gure diskoan dauken aberastasuna berak eman diola. Piskat abesti bakoitzari bere ikutxu emanez, eta eske esan, kristona, truko pio dakizki, soinuan oso aditua da, eta eskertzeko berakin lan izatea. Oso ona. Langile fina mutila. Nabaritzen da, zer erreukiko du, zeupe urbiltzen zareten nien horren beste, eta gero emaitza dana izan dabe bai. Zelan antolatzen zarete diskuek egiteko lana, banatzeko, sortze lanak egiteko, batek dauka pisua ardura, bestiek jarraitzen dioten? Agian igual, unaiek dauke pisu gehien komposatzeko garaien, baina baita sorte handia daukeu hiruek komposatzen deula. Orduan, bakoitze bere etxen, jotea igual bestik eta iten, eta gero, hiruen artean lantzen ditugu, baina... Eta disko honetan azkenean hiruron ideiak daude, sortuta. Hiruron komposaketak, eta bakoitzak bere ideia eramatu lokalea, eta hau hemendikan zemoz, eta gero hiruron artean. Hiru zenbaki hona da, Hiru zenbaki hona da gauza askotarako da hiru zenbaki hona, eta rock talde baterako iruditzen zait, manejablie da, zeuen artien komunikazioe, sortze lanien esaten zabiltzean naiz eta pisue, eta segurazki aurpegia eta berak jarriko diolako unaik berak hartzen du apurtxu bete arduri bai, baina hiru danok defendatzen duzue proiektua, danok sentitzen zarete parte, hiru oso ondo dau. Gero emaitza bada oso ondo entzuten dela, eta entzuten da. Power trio da hitze jote. Power trio hori, ez da? Eta berritxarreko datorkit gurora lautik irure bajatu zanion, zer egiten duzu, ez da? Eta soinua da brutala, irurekin bai da inozu. Iru oso zenbaki hona da. Bai, adibidez, lehengon galdetu ziguten, diskoan gitarra gehiago daude, eta gitarra doblautak, eta aber pentsau genuen, momentu baten igual beste gitarrista bat sartzea, ezakitzuta. Nik uste ez dala beharrezkoa, zuzenen, beste erroi bat daukie abestik, eta netzako formatua perfekta da. Tentazioa badauelako, horrelako musika egiten duen talde batentzat, bigarren gitarra bat. Sartzea, tentazioa badau. Pentsatu dugu, Pentsatu izan du. Kontua, zaila alare, gure gauzeta sartzia, gure dinamikan sartzeko, bai. Probatu izan dugu, baino beste, baina... Noiz dago kanta bat egin da, Unai? Sortze lanari buruz ez diazulako erantzun, beste ronda emetik egin dugu. Noiz dago kanta bat prest, voltaiaren kantu bat etxateko? Generalian abesti bat okurritze zaigu
idea bat izan behar du lehenengoan. Ona espaldin bada lehenengoan, fuera. Eta, eosi momentutan, igual, ni generalian gabe. Beste bize barre, bueno, salbo esperen bat egongo da. Ona hori, Ideia ona. Ni generalian beti izatet, espaldin bada lehenengoan etxeitela gustatzen. Eta sortzeko eosin ordu da, baina nahi gauetan inspirazio etortzen zait, hilabeti oian da honian. Eta askotan ez teko goi hobitzen moitzeko, da punito zait. Ni berdin hau. Zer burure etorri, gero apuntatzen azte mazeran, loguriek entzen dalako bai, baina kolpiena basari orduen, kolpekoa... Nei adibidez letrak eta ateratzeko orduan ere, askotan oian zaude, sin lo hartuta, eta errepente apuntatu, gaur egun mobilakin, baina leheno igual libreta bat eukitzen oian duan, da apuntatu iten. Bai, nezen izan dut kolpe horietan, ez da sentsazio horiek, azkanien, letrak oso norberak egiteko modukuek direlako bebai, sartuko gara kantuetan. Kolpe horietatik, segurazki unibertsalat izenak, bitu erortzen entzungu laster diskoari izen ematen dion kantua, zure bila isilik nago, zederra bebai, entzutezu eta danok daukagonelako esperientziaren bat momenturen baten. Bai, azkenean letrak norberak ite ditu, baina gero entzule bakoitzak egin dezake bere interpretazioa edo irakurmena. Badute ala ere, pisua letrek. Ez dute zertan izan behar bez. Batzuk, talde batzuk, oso letra honak dituzte, eta gero musika, hortxe dau, detaile batzutan, musikalki horrenbesteko indarra badaukazu, segurazki hain letra honekin be, zuzenien oso ondo entzuten da, divertigarria da, eta taldearen, helburua betetzen da bai. Zaintze dituzu letra bai, kasu honetan. Gu, ez dira letrista handik, baina, saiatzen gara, zerbait esaten. Unik uste, ez dira, uste, ez diogula inorri bizitza salbatuko letra hauekin, baina, bai, zoze esaten saiatu gara, diskoan. Badau, kritika soziala, amaiozko kantun bat, ez dakit, gauzak esaten, saiatu gara. Zerbait, dola... Zer esaten saiatzen da, boltaia, Unai? Bueno, ni enaiz oso letrazaliare, segia esan. Ni gehiago usatzen musikala. Gehiago finkatzen naiz estribilua musikalki ondo jutia. Eta gero danon artean pentsatzen dugu nik esatet. Estribilua horrela joan behar du, eta saiatzekea sartzen esaldi hori musikalki ondo gehatzen dana. Eta, letrako laixit ditugu. Isilik nagoa adibidez, esan nahi du, pixkate batutan isilik gautia edo gauzak esatia arpeira, kostaite ala, erortzen adibidez beste viaje psikodeliko baten buruz dijoa. Letras berdinak. Drogei buruz denik entzute dut eta dinot eta bizotza apurtute badako bai, eta honek amildegizek eta erori eta entzulekuak bilatu. Bakoitza bere irakurmenak. Bai, bida, hor dago adibidea. Ez bai dinot, eskertzen dela, esaten zabiltzena, musika zaindu behar da nolako estilo baten basa datozen, 3 pertsona, eta gero zuzenien ez baduta entzuten indar hori, taldakutxe egingo du lekuren batetik. Baina batzutan, letrak parkatu, bati belarriak gorritzen mazaizkio, txarrak izan da. Bezkertzen da, ez da hien txarrak bai. Hori esan. Azkenian letrak nahiz eta txarrak izan, estribilloan ondo geratzen baldin baia, ondo ez. Eta bestela inglesez abestu beti ondo geratzen dana. Probatu izan dugu eta... Ez monosilabuek aitzik. Isilinago adibidez, saiatu ginen inglesez atea genuen hasiera batean letra. Eta inautek esan zigun, baina rotundo baina. Zala living alone. Igual inautek inado zegongo nahi, bai, ez. Eta pentsau genuen Euskanglish arteko batola egin, baina, ja deskartatu egin genuen. Hori lehenengoan deskartatu. Ez genian inglés esana, saiatu ginen euskeraz nola gelditzen ondo, ez? Bateak izan duna musikalki ondo behatzia, ez? Nok laguntzen du honetan guztian? Nok jende laguntzen du asko dago. zuen egunerokoen bebai? Adibidez, Imanol Sesma porta indiguna, Jon Gartxi gure teknikoa. Einautek berak baita. Einaut behar. Lagunak. Einautik buruz itzen dugu, ze jakintza duen soinuakin, baina baita beha pertsona bezala, kriston tipoa da, eta kriston pila lagundu digu, eta oso lagun hona dugu. Zumat eskertzen dan bebai, ez da? Barruen, segurazki, 3
gusto nahiko antzekuekin eta oso ondo eramaten esaten zailtzena, bai, laugarnera zabaldu dezakegu, baina ondo eruten gara irurok, kontuz. Ondo eraman da, zenbat eskertzen da bai, kanpoko eritzi bat, edo bat-ematek esatie, dakien bat-ematek zuzentzie be bai, ezta? Ze harrera jaso zuie, lagunek, jarraitzaileek gustora? Erortzenekin? Bueno, lagunek ze xamar dute. Azkenen lagunek bide, bai. Orokorren, naiz denbora gutxi kalean egon diska bendik, baina nahiko harrera ona, entzun deuna, nahiko hitz politxe, behintzat. Hau da divertigarria zuzenien entzuteko. Bai. Nik ez zaituztet ikusi, txarto egin da. Gaur dako zu aukera. Gaur beste plan batzuk ditut, baina bai, aukera dau. Sekulako aukera da Kafe Antzukizen esate baterako seguntzape bai, Plaza Ederra izango da, baina bazarete asko jotzen duen taldetako bat. Gaur egun ez talako hainoikoa bez. Elkarrizketa musikalak egiten gabiltzu azken 2 hamarkadetan, eta zenbat aldatu dan zuzeneko panorama hau bai, eta zuek jotzen duzue, zozaitek izango da bai. Gustatzen zaigulako ere bai, Azkenean gure eskursioak dira, gugolan planteatzen ditugu, beti kontzertua jotzeko gogua izaten dugu, pare bat aste pasatzen baldin baina kontzertua jo gabe, ja hurrengoako gogoz gaude berriz. Azkenean gure eskursio familiarra da, gure familia da voltaia, eta gugutegea, eta ondo pasatzea, jendea ezagutu, toki berriak ikusi. Bai, eta sortu zanetikan voltaia, egia zen, kontzertu pila eman diteula. Hasieratik nik uste publikoak ere harrera hona aukidula. Hori berdalako be bai. Bai, bat azuen gogue, eta beste bat programatzen duena, zer erakargarria eskaintzie eta jendi etortzie. Egia dalako, jende gitxiago mugitzen dela kontzertuetara. Bai, eta publiko gabe, gu azinean ez gazer, ez? Gu bai guztua jotzen dugu, baina, jendia horre hotia ere importantia da, ez? Bueno, Pablo itxiko hemen, zigortute, beste bateririk ez dugu ekarria osara iritsiko da, bateriak eta montatzen duzen egune iritsiko da momentuz ez. Lagin akustiko bat entzuengo dugu, erortzen, asko gustatu zait, diskoko bertsioa, kantuarena, kantua oso ondo dau, ben saioen benai egon, orduen benetan ez dut entzun. Neupo lehenengo aldiz entzun bat hartu leko emesedez unai eta Jon abiatuko dira, baduez, sofatik gure eskenatokirako bideo horretara. Eta esan dako, 3. lana da, 4 urtetan 3 disko bada, Zumaiako 3 tonentzat, eta diskoari izan ematen dion kantua entzungo dugu. Egon gozari gogoz gaurko, Pablo, bai, seguro baietz. Bueno, motorrak berotzeko, bituz ondo estarria berotzeko, hementxe, ahozta hon, Unai eta Jon, prest mutilek nahi zuenien zeuk entzuteko gogoz gauz. Merci. Aldez-alde ibiltzen ginean, gauza berria probatu nahiez. Lurretik ies egin nahi genuen, espaziontzi bat hartu gabean. Behinda berriz itzultzen ginen, izarren artean bidaiatzean. Ta egun batean ohitura galduta gehieki izan zen, azkarregi jetxi zitzaigun, gorputzak ez zeuden prest.
zitzaigun. Mila zatitan apurtuz, bizitza hautsi zitzaigun. Mila zatitan apurtuz, berriz erortzen banaiz, berriz erortzen banaiz, erortzen banaiz heldu nazazu. Berriz erortzen banaiz, berriz erortzen banaiz, erortzen banaiz heldu nazazu. Torri, unai eta Jon. Bueno, mentxe gauze, zuzenekoek ikusi ditugu bai aldaketa txiki bat. Martxoak 10 hasiko zarete zuen birori gaurko kontzertu ez gain, eta esan dugu, handoaingo gaztetxien be eskaini zen dutela kontzertue. Ondo, ez dakit, Pablo, gustatzen zaizkizuen honelako aldaketa akustikoak egitea badatoz Jon eta Unai? Bueno, nire partetik, hemen naiz zigortuta, beraz, Batzuk ez dute nahi esaten, eta ulergarria da bai, gero esaten da, ez, emoten da baudala da gero ez da hau. Baina gero beste talde batzuk ez dute, baina ez divertigarria da, diskoan daukaguna moldatzea bestera batera be bai. Guri kosta zaigu, akustiko bat onartzia, Normalian nahiko potentia izatea zuzeneko bat, eta ez dugu inoizin akustiko. Ez gaude oituta olako gauz, eta orduan zailite zaigure bai, gitarra akustiko bat jotzia. Baina, bueno, ez da horren zaila azkenean, ere ez. Gero kanpotik begiratuta eta entzuta, zarik eta politxean etorri da musikaren magia segurazki, musika zalia da nontzat. Letra bardinarekin, nota berdinekin, ze bi abesti ez berdin egin dugun be bai. Zein dartxudan diskuen, eta bestelako estilo bat landuta esate baterako, horrela geratuko litzateke gauza berdina. Gaina bi gitarra doitxegu, normalian bajua eta gitarra ea. Eta gitarra bate gauza itegu, beste gitarra bestia. Eta ni uste, bueno. Zuzenekoetan zer da garrantzitsuena? Energia hori? Indar hori? Segun arteko fusinua? Nik uste, gure sekretua, gu daukagun virtude hori, indarra dela, potente sonatzea, dana ematen dugu, Nik uste eta ondo pasatzea. Gure artean ondo pasatzea, da hortik aurrea ja... Eta dana ematea zuzenekotan, beti zaiatzen gara dana ematen. Nik uste gu ondo pasata jendeak ero ondo pasatzea gula, orduan. Nik uste importantiena hori dala. Bueno, galdetu behar dizuet, zirkuito honeta zelan mugitzen zareten, besteak beste Gipuzkoako aldundiak babestute katapulta zelan da, katapulta apuntatuta daukat, tur Gipuzkoa, eta orduen da lurraldeko Gipuzkoako sortzaileen, tartien, musikarien lanak bultzatu, zeueri espazioak utzi, programazioarako eta aukerak emon. Iruditu zaidalako oso ondo dagoela hemen inbertitzea, ezta? Musikan, sortzelanetan. Kultura daun bezala, eta, sortzaile ditugun zailtasunak kontutan eukita, aldundik pixka hori indartzea, hortan laguntza ematea oso positoa da. Eta, guri esan zigutenen aukeratuak izan ginela, kriston poza, eta sorpresa, bai. 30 proiektu ezberdin aukeratu dira, 8 edo musika talderen lana ikusgarriago egitea tartien bebai. Zer suposatuko du honek zehazki zuentzat?
Ba, uste, Kontzertu minimo batzuk esate baterako? Bai, kontzertu batzuk, eta pixkatola lurralden pixkate moitzea, eta, bueno, egi esan, bueno... Aretotan gehien bat, ez? Bai, aretotan jotzea, eta... Adibidez, bueno, nerabe baita izan die aukeratuk, eta hola, badaude, hola, talde lagunak, ezagunak bienak, eta behaiekin batea jotzea, oso positua da. Lan errekonozitu, apurtxu bat izarorekin hori berbetan egon gara be bai. Pentsa berak bira harria gazten du, hartu duen izena be bai, ez da? Eta esaten zuen berak, lana da guretzat. Areto batzuk hobetongo die, beste batzuk ez, baina duin, ez da? Zuek egun oso bat, edo atxalde oso bat, edo gau oso bat, 8 orduko jornada bat, edo 10 orduko jornada bat galdu behar duzuelako kontzertu bat eskaintziarren. Eta hori, duintasunez egin alba, eta nolako proiektuei esker, duintasun hori aldarrikatzen bada, ondo edo bai, ez da? Ba, proiektu honek azkenean, uste baldintzak hobetu bengo ditula kontzertuan antolakuntzan, ez? Osea, azkenean, karga, deskarga, kontzertua jo, gero karretera... Eta eskaini, egiten duzuen lan bat. Hori da. Azkenean zuk lan bat eskaintzen duzu, sortzen lan bat, zuk egin duzun gauza bat, guk gozatzeko. Azkenean hor lan bat eta hartu emon bat hau. Unai? Bai. Ez diazu erantzun, baietz, da Jon aurreratu de, duintasunaren kontu hori. Nik beti pentsatzet, zuk esatezun bezala bestientzako dala, baina guk guretzako ite dugu azkenean, ez? Gure diskua, bakit beste jendiai, gustauko zaiola, ez, baina azkenean gure lana, guretzako, eta guztua egite dugu, eta duintasuna nahi bidez oso positiboa, toki batzutan jotzia, eta diru laguntza batzuk eukitzia, ze talde asko adibidez, tamalki, ez daude oso ondo pauta, gure kasuan ere pasa izan ditegolako asko. Baina, bueno, gu nola oso horren guztua egite dugu, azkenean. Ba, hori da, ez? Batzutan doainik jo izan dugu, batez ere hasieran, guain egia da, bueno. Bueno, eta joko duzu Euskal Herri zen gauz, eta danok. Guk ez da baino. Eta nahitzen du doainik, Amerikan para. Euskal Herria da, noski. Baina, bueno. Euskal Herri izatearen gauzenak eta txarrak. Rock and rollak inoiz historiako dirurik emanen, baina ze zaletasun dagoen eta ze maila dagoen musikari zen artean bai, nola ikusten zuie, ze badakizuiela. Panorama musikala zelan dagoen bai. Pablo, ze diagnostiko itzen zu gaur egun, 2018? Ba, geroza, gauza gehiago atatzen nahi bie, talde berri, eta ni hortan, oso pozik nago, positiboa da, oso ondo dau panorama. Nio, bai ikustetela, igual publiko aldetik, karentzi bat daula, falta bat daula, ez? Askotan igual jutentzea, eta batez ere jende gaztea falta dela, usteet. Bai, nik usteet baiet. Kontzertuta, eta beti gabe adin batekok, eta gazte jende oso gutxi. Eta usteet ezakit, nahi hori pixka bat preokupatzea dit, baina bueno. Oiturati ez azkanien, datozenak eta doazenak egia dalako. Gu oso kontzertu zaliek izan gara, eta egia da, kontzertu edara urbildu eta ikusten zunien zeuradineko jendi eta esaten zuen da gaztiek non da. Oituraz, guretzat ostiorako tresna bat izan dalako itxurlikola, segurazki. Espero, ez? Edo landu beharko da, edo errastasunak eman beharko dira, edo urbildu beharko da musika beste leku batzuetara. Adibidez, horregatik oso positibo, taldek eta xalean arteko elkarlanak, adibidez katapultan egitasmo horrekin, oso positibo die, behar dielako. Bai taldei eta baita xala ezberdinei bultzada hori ematea. Ez dagoen artien harreman ona, suposatzen dut, musikari danan artien, horrela izan da historikoki bebai, ez da esaten dan. Gauza bat, laguntzen zarete, ezagutzen zarete, entzuten zarete. Bai, bueno, ez da ere bai egoten da, Ezkenean, batzutan esate, eskerrak irugean. Pinot, bestiekaz, beste taldiekaz, beste zuen... Bai, beti. Adibidez hola ezagutu dugu inaut ere, edo milaka pertsona ezberdin, Azkenean, musikak elkartu itego jendia, eta... Gutezean esan deguna kontzertu bat jutea jendia zautzen dugu, eta beti koinziditzen dugu beste nun baiten. Ez da egit. Azkenean musika puntua. Horrela ezautuen ginen elkar. Ni bere garaien, beste talde batekin jotzen nun, oindala igual 10 urte edo, eta taldea zeukaten, eta hor ezaute ginen elkar jotzen kontzertu pilo bat, eta urtek pasata, aukera sorta uzan, eta animau nintzen, eta
eta berriz elkartu bera. Berriz elkartu, bai. Taka maketa lehiaketatik, ez duten zaitxutie orduen, ondo. Zumaiko itaka nik memoriona dako. Milshake be bai. Nintzen, batez. Hone gogorra ziren, zue gogorra hauek. Bai, pixka makarra, zuek oso makarrak zinen. Dabito, zenbat urte pasata musikaren inguruan berbetan, hau be, bilatutako lujo bat dalako. Ez dago zengo lujo bat? Bilatzen dana da, ez dago gain errez be, baina plaster bata. Bai, telebistan txoko hau eitxie zueri, eta zuek musika egiten jarraitzi horren beste denpora eta gero, eta zoriontsu egiti honek danak, unaik dinona, ez da, azkenin gauretzat eitzen du. Nik ala pentsatzet. Beste jendea gustatzen bali mazaio, guain dikan dago beto. Baina gu horrekin bizi gea, ez? Beste batzuk igual futbolakin biziko, o automobilismoakin, oztakik. Guria musika. Gu gozatzen bitartean, ondo, eta jendea gozatzen bali mago, guain dikik eta hobeto. Eta gure musika zabaltzen bali mago, ez dakit noaino, baina hori da gure... Bueno, esan dugu, entzun gai diskue, era digitalien bebai, animatu danak gaur kafantzokire bajaten, bajatu esate du nik hemen nagoelako, bakoitza etorri datorren lekutik, kafantzokira, nera berekin nola izango da kontzertuen, norraziko da, eta zenbateko iraupena zuen aldetik, edo jaitsi beharko zarete zuek, soinu proba eta horrego zedanak eitzen. Uste nera be hasiko gala kontzertuakin, da gero gu. Zorten da, kontzertue? Hamarretan. Kabak hamarretan. Ai, berri ditxeko garan, ondino. Unai, Jon eta Pablo, placer bat, holan aurrez aurre, eta ezagutzie, eta Voltaiaren lan berria eskuartean izatie, eman diogu, buelta txupare bat, ez dugulako izan denporarik askorik entzuteko, baina proposamena, esan duguna, roka entzuteko gogoa duenetzat, burbiltzeko moduko proposamena. Mila esker etortziarren, zure musikarekin agurtuko gara, Voltaiaren musika, maira guaztelako Asier Hilario daukagu maian prest.